Jimenoren kudeaketa kaskarra izan da inposizioan oinarritu delako. Alde batetik sindikatuen parte hartzea eta sindikatuen proposamenak baztertu egin dituelako, baina beste alde batetik bere kudeaketa eskuinean oinarritu duelako. Hau da, Navarra Sumak ordezkatzen dituen politikak, ereduak eta neurriak ezarri ditu inorekin negoziatu gabe. Honengatik guztiagatik Carlos Jimenoren dimisioa eskatzen dugu. Berari eskatzen dioguna da lehenbailen Hezkuntza Departamentuan duen ardura ustea eta Nafarroako gobernuari interpelazio berdina egiten diogu. Dimisio honekin ikusten duguna da PSN-ek aukera izango lukeela bestelako politikak egiteko eta beste modu batez jokatzeko. Eta aipatu bezala eskuineko poliketetatik aldentzeko eta alternatiba bat eraikitzeko sindikatuekin eta Nafarroako parlamentuan ordezkatuta dagoen indar aurrerakoiekin.